and Fermin Muguruza is coming to New Orleans to meet different musicians and give their tracks that New Orleans flavor. It's going to be a New Orleans Basque clash. Normalean herrietan joan izan naiz musikariek konbiatuta, baina lehenengo aldia da herri bat bizitatzen dudana dokumentalkide batzuek konbiatu gindutelako. Ordu ba, Barcelona dago dokumental festival bat, musikaren ingurukoa, izena daukana inedit, tronon horra, bueno, lotura hundia daukat, festival horrekin eta zagutu nituenan bideoko mitalkide eta esan zieten, baina nola da posible zu musikari izan da mundu osoan zehar ibilizarela ez ezagutzea New Orleans, ez? Eta hori, gubiatu egin duten joatera, eta 2013ko bira bukatu ostean, ba, denbora alditxo bat pasatzera, joan nintzen, eta bueno, bere ala ja sartu nintzen hango giroan, ez? Hango irratian egin nuen elkarrizketa bat, hango musikariekin gauero kontzertuak ikusten, eta benetan, bueno, impactatu, ez? Genitu nintzera. Ez bakarri musikaren gatik, nik uste dut aski ezaguna dela baita eran, ze musika beraztasuna dagoen. Baina baita ere, han komunitateak zeugan indarraren gatik, eta nola resistentzia ikurra bilakatu ziren musikariak hain zuzen ere Katrinaren ondamendia gertatu eta gero. Panda etorta dilla lehenko lerrora, gidatzeko eneari kontra kalera hiltzea. Amarkantu izan barzira, hori izaten zuen txapek, izaten zuen. Amarkantu Fermin, ez? Amar, claro. Amar urte baita ere Katrina ere ondamendia eta gero, eta bueno, justo amar urte baita ere aurten talka disketxe bezala, baita ere gaudera hemen, bueno, Durangon. Horren amarkantu erabakitzeko esan nuen bale, hartuko ditu, bi kantu kortatu nenak, bi kantu nebu horriak enak, bi kantu nere irbiderenak, beste bi kantu egin ditu dena hori, azkeneko urteetan, ja, Asmatik Live bandera eta gero, izan direla, zu Garramurdi nakela errean, Ales de la Iglesiak egin zuen, Las Burjas de Garramurdi pelikularako, gehi, Black is Beltzak, eta beste bi kantu New Orleansekoak. Horren kantua gero New Orleansekoak erabakitzerakoan, ba, bueno, esan musu gero zergatik, baina hori izan zen autaketa, amarkantu horiek, eta gero, nola moldatu, nizan tenen joan. Aftear bolitxegin, kadi ez aizeekin, imaginaz, pam, pam, param, pam, pam, param, pelitu behar da, listo gando. Hori jabe, irudikatzen genuen, pizkatu egin martxin ban, baina gero, erabaki horra izan da, produktore baten gana. Ezan da, Jonathan Freely.